¡Boom! ¡Boom! ¡Booktuber Boom! Irakurriko dut poema bat, joemak eta polasak liburukoa, orduan agian joema bat da irakurriko dudana, eta ez hainbeste poema bat. Deitzen da, xaboi burbuien artista. Eta da, pompak egiteko gailu hoietako batekin aritzen den artista bati buruzkoa. Xaboi burbuien artista. Burbuia... Nire asmoa da... Burbuia... Bizitza honetan. Burbuia... Egitea zerbait. Burbuia... Iraungo duena. Eta orain erantzungo ditut galderak, banan-banan sartu ditut gorro sovietiko hontan, aber gorri ateratzen diren erantzunak. Zer nahiago dituzu, poemak edo albisteak? Edo polbisteak? Ba, uste dut, bide gurutzea dela gehien gustatzen zaidan. Nik kazetaria naiz ofizioz, eta poeta desperdizioz, edo. Baina bai sinisten dut, biek badutela eremu komun bat. Noski oso langintza diferenteak dira, baina badute eremu komun bat, eta albistei badago begirada poetiko batez begiratzea, eta badago poemei ere kazetari begirada batez begiratzea. Beraz ez dago kontra esanik, nik uste bi munduen artean. Beste galdera bat. Behin esan zenuen, poemak etxean bakarka egiten direla eta etxean bakarka egiten diren gauzek aire zikin bat dutela. Poemez gain, zer gehiago egiten duzuzuk etxean bakarka? Gero eta gauza gutxiago, ze etxean orain hiru gara eta lau izateko bidean gara, eta egia esan, lehen bakarka egiten dituen gauza asko, orain ez ditut inolaz ere bakarka egiten. Beti dago norbait, bomba bota baino lehen, zerbait esan nahi dizuna gure etxean. Beste galdera bat. Ondia. Metafora edo hiperbole bat. Ba, ez naiz oso metafora zalea, eta hiperbole zalea ere ez. Uste dut, hizkuntzaren inflazio sasoi batean bizi garela, eta dena dela hiper, super, mega, eta gustatzen zait horregatik ahalik eta errealitateari atxikien dauden hitzak bilatzea. Baina, bueno, aukeratu horren metafora edo hiperbole bat, ba, suposatzen dut munduko metaforarik handiena. Instagram edo TikTok? TikTok. A ber, galdera hau. Pentsatu dut igual galderak jarri beharko nukela hotz diferentea, ez? Analfabetoa liburuan saiatzen zara orain aldia marrazten ondorengoei usteko. Hemen eta orain, zein mapa eskainiko zenieke ondorengoei? Hitz bakar batean. Claro, eskatzea libre da, ba, hitz bakar batean ze mapa utziko nieke orain aldiari buruz. Bueno, orain txe bertan pandemia, suposatzen dut. Beste galdera handi bat. Gizaldi guztiak sentitzen dira aldaketa handi baten atarian. Diozu, oda nik poema batean esaten duena eta galderan bueltan itzultzen zait. Gizaldi guztiak sentitzen dira aldaketa handi baten atarian. Zein da aldi honetako aldaketa handiena?
Ba, oso luzea izan daiteke erantzuteko, ez dut ainargi zein den, ez naiz hain analista ona. Poeta ere gutxi gora berakoa naiz eta analista txarra. Aldi honetako aldaketa handiena, bueno, guk bizitakoen artean, nire belaunaldian bizitakoen artean, pentsatzen dut mundu analogikotik mundu digitalerako jauzia izan daitekela bat, globalizazioa izan daiteke, baina oraintxe bertan etorkizunera begira, ba, ez dut oso argi, prekarizazio orokorra esango nuke, akaso, baina hori pixkat pentsatzen dut gorro sovietikotik atera delako erantzuna. Bai, prekarizazio orokor bat, kapitalismoaren fase aldaketa bat, ez dakit. Igual lurrengo galdera, igual lurrengo galdera dago erantzuna. A ber. Ja, beste handi bat hau ere. Zergatik hautatu duzu poema hori gurean errezitatzeko? Bueno, hau du bal papelito gabe ere erantzun dezak. Irakurri dut Xaboi Burbuilen artista, bestea beste gustatzen zaidalako zarata hori egitea, baina baita ere iruditzen zaidalako bueno, irakurtzeko oso gustagarria den poema bat dela, disfrutatzen dut asko irakurtzen dudan bakoitzan, eta horrek ekartzen dit gogora, ba, poesia orain idatziko forman nagusitu den genero hori baduela jatorria, badituela sustraiak ahozkotasunean, eta horra eramaten hau poema horrek alde batetik, eta bestetik gustatzen zait oso poema tontoa delako, baina oso gai serio bat aipatzen duelako, edo bai, gai serio bat aipatzen duen poema tonto bat delako. Ze poema mintzo da, ba, artearen pretentsioaz eta artistaren asmoez, ez? Baina hori kontatzen du oso modu umoretsuan. Eta pentsatzen dut beti aukera hobea dela gauza serioi buruz era tontoan aritzea, gauza tontoi buruz era serioan aritzea baina. Beste poema bat, beste galdera bat. Zeure poema batean diozu, gurasoen sasoiak hiltzen dira seme alaben sasoietan aldiro. Hala bada, zergatik uste duzu guraso izaten amaitzen dugula? Bueno, uste dut hori beste literaturaz apartekoa den beste ikasketa alor batek esplikatzen duela, nola amaitzen den guraso izaten. Baina ez zihoan hainbeste guraso izateari buruz esaldi hori. Gurasoen sasoiak hiltzen dira seme alaben sasoietan aldiro, da gehiago, ba, nola suertatzen zaigun aldiro, gutako bakoitzari individualki zen kolektiboki inguratzen gaituena izendatzea. Eta uste dut poesiaren egitekoetako bat dela gauzak izendatzea. Geure egiten ditugu horrela, geure ikuspegia txertatzen diegu gauzei, eta nolabait ere topatzen dugu arrotza zaigun lurralde batean gu izateko modua izendatze ariketa horretan. Horregatik zihoan gehiago zein beste guraso izateari buruz, baina bueno, guraso izaten amaitzen dugu, ba, seme alabak izan garelako lehenago. Maskarilla FP1 edo FP2. Ba, begira, nahi gabe, atera zait, maskarilla bat. Beste bat. Txakurrentzako eta umeentzako hizkuntza bada euskera zure poemen arabera, zu zer sentitzen zara? Txakurrago edo umeago? Ba, bizarra dudanetan txakurrago eta bizarra kentzen dudanetan umeago. Beste galdera bat. Zer nahiago duzu, Coca-Cola edo Pepsi? Coca-Cola. Nahastuta ere? Ez. Coca-Cola. Coca-Colak Coca-Cola zaporea dauka, diozu poema batean. Eta Coca-Cola laitek?
esaten dute zapore berdina dela. Marketingaren sasoian bizi gara. Coca-Cola eta Coca-Cola Lightek zapore bera duela esaten dute gezurra da. Coca-Cola Lightek dauka Coca-Cola Lighten zapore. Eta Coca-Cola ofizialak, originalak, Coca-Cola originala denak. Baina Coca-Colaren aipamena poeman, eta Coca-Cola Lightena ere izan daiteke, datorra injustu ere, Coca-Colaren zaporea leku guztietan berdina delako. Eta poeman esaten duen bezala, Coca-Cola bati buruz ari zarenean munduko Coca-Cola guztiez ari zarelako. Zer nahiago duzu? Idaztea edo irakurtzea? Barri eta garbi uste dut, Jaime Gil de Biedmak esaten zuen bezala, naturalena irakurtzea dela.